Kaixo, Ciudadelano den erakusketak Sanferminei buruzko erakusketak dira. Hemen labean Sanferminetako proiektzio bat dago. Mixtoen aretoan artelan erakusketa bat dago. Iruñerriko artisten erakusketa bat. Armas aretoan giganteak eta kabezudak daude. Eta Polvorin aretoan Sanferminetako kartelak. Aurkitzen da.
Bai, normalean etortzen den jendea, Iruñerriko familiak dira, guraso eta aurrak, eta, bueno, egun hauetan bai, nabelitu ditugu, ba, jende atzeitarra etortzen dela, baina, bueno, normalean Iruñerriko familiak. Erakusketak uztailaren 6-tik irailaren 12 arte egongo dira, eta goizez eta arratsaldez egongo gara. Hemen zehalako armen aretoan baitugu konpartxako erraldoiak eta buruhondiak eta behiko pisuan eta gero goian daukagu ere San Ferdinetako argazki eta zenbait pintura. Genaretik, gutxi gara bera, laurean bostegun pertsona egunero. Segun, baina batez ere, familiak hau txikiokin, eta, bueno, jende heldu asko ere, eta zer da, baina hori, batez ere hau txikiokin. Eta, bueno, turistak eta egon ziren asko, zaterriak eta kolen egunetan, 6-2, eta, bueno, hori, zenbait.
Konpartsako erakusketa egongo da, bueno, gaur arte, azkeneko eguna da, baina goikoa argazkinata egongo da udazkenean.